eta diez informazio batzordekoa, otsailaren 11koa, eta otsailaren 25koa eta da plenokoa, otsailaren 25koa. Otsaileko 11koa da zuzenketa eskatute zuen. Bai, hori bildukoa, ez da? Zertan gelditu da horiak agaua? A ber, Banesak egoarra bat egin zuen esanez, pasarte batean, nik ipen nuen, bilduko, ordenean geratu zen grabazioa konprobak eta entzuteko eta hori, ordean nik entzun nindot, eta egondo dagoena da nik atak. Eta hori gelditzen da, ez da? Bai, nik edo nork ikusi entzun nahi badago, hor dago grabaketa, eta zuen eskura dago nahi badago. Entzun badu zuta hola nela da, badu dino zuen. Gugu hartzen dugu. Nire irakurri ditu eta ez dago arazorik. Baina fundamental. Bigarren puntua, estanko bidearen ikerketa estudientearen ebazpenean eroke, ipinditako birjanpen, da rekurso birjanpen egitearen ebazpen. Bueno, ikusita lengoko komisioan, zelan zer asaldu zuzkuna jontzak, baina erabaki behar da estimaten bada, edo ez bada estimaten rekurso. Rubén, Nik hori ez dut ulertzen, zegoen da rekurso estimate edo ez estimate. Hemen jontzak proposatu zuena da esatea baietz zerari, hori euren reivindikazio zan lurre aurrena da. Lurre aurrena izango da edo ez da izango, baina nik sentidu horretan pentsatzen dut falta direla nik neuke ezagutu dotenetik zera ameko bidea parte, erabilera argi lotu zen komisioan, ezin dugula renuntzia, bere bizin herri horti pasadalako, eta paste, precisamente hori eskatu dugu, ez? Jarretzea pasten, hori eskatzen dugu herriko jenteak. Baina bestalde batetik, orain esatea, lurra aureken markata dago modudan dela, ze mojoiti eta ze mojoira eta zenbat metro eta horrek gauza guztien, usteot, ez dela azterketa batin udaleko dokumentazioaz. Eta azken baten, akta bat ez dago mojoiarena. Hori eskatu dugu lehenengo egunetik, hori imposible da lortzea. Nik ez dut ulertzen zelan udaleko arduradun batek ez da egon hor mojoia ipintzeko hor eta akta bat ez da naltza. Hemen dago egon behar duna idazkaria edo notario batek, eta ez da egin akta de deslinde bat, ez ezer. Orduan, nondik noradan eta hori, nik ezin dut esan eurek errebindikatzen dana dela. Ze ganera zalantza pilo bat da, eta ez da nirea. Herriak guztiak ezagutu duena hori, eta nire kasuan, neure kasu personalean, orain zalantza handiago dego, nik ezagutu dutelako plano oso zaharra, horko planoa, Juanito denporan berak erakutsi usten zena, ze ordun egon zen rebindikazio bat hor, zean nonditan eta hor zeto bat egon zen, eta zetoaren alde batetik bestetik horre ibiltzen naztea, eta horre epokan, ja, egon zen plano bat, eta nik dakiterik planoak markatzen zuen, haren murotik, zuzenean, itxubinen albotik. Osea, bidea bere ameko zailak, baina, klaro, denporaz eta planoa eskuan okibarik, nik ezin dut esan, hor dago kopia bat, horrena planona, Puzku erakutsi usten, kopia horretan ez da kopia originala, da fotokopia bat. Zalantza pilo bat, egaz. Zezatu guz? Gero hori. Deslindearen gainean, ez da? Deslindearen gainean. Eta horren mojoi ez dire zetak, horren norbaitek egin ditu. Zeta berez urte den dira, hor da kanpan. Mojoiak norbaitek egin ditu. Eta okitea udaletxean akta bat horrei buruz, eta mundu guztiak ezagutzen duena hori zalantza mai ipintzea horre mojoiaren kokapena edo kokatuta dozen lekua, hori da, garmaz tomak, udala berton egon da. Horregatik, zentzu horretan, nor zer dan, nik neuk ez dut emoten neurro bide.
Ze hori, igual izango da, nik gero pentsau gehiago, ze orduan berrako plantea zuenean, bueno, pentsa izan zen, ez dago arazorik, ze total, guk eskatzen genduna momentu horretan, bakar izan, erabilera. Eta sentidu horretan ez dago arazorik, ze, bueno, erabilera manteniko da edo lortuko da. Baina, zean abere, reivindikazio zailen abere, ez dago targi, ez dago paper argi. Nik uste dut eta dokumentu asko lortu izan diren dokumentu pilo bat ez direla lortu. Hor arrazoi auki lekezu, baina elegite honen ganean hori ez da kuestinua, ez da? Esan gure dut, hori gero hau egin aldogun zeu zerbe bada. Hori nazta aldu. Baina pentsetan dut guk hemen arrazoi emon ezkero elegite honeri egiten dugunera puebet rekonozidu forma aldetik akatz bat egon dela, baina ez sakabuen eureke erabilearen inguruan bere estere inoiz eskakiz, horren kontrako dokumenturik bere estere aurkeztu, beti egon gare jabegoaren ganean berbetan, ez? Dino, nik esan gure dut esan gure dana da, elegitea honi barkatu, itzinik mesedez. Galdetu nahi dutzu dana da, elegite honi estimazioa emoteak, suponi duten dugu arrazoi emoten dutzen gule? Bai. Ze sentidutan? Propiedaren sentiduan. Propiedaren sentiduan, baina zure txostenean jartzen zauen zentzu bardinean. Bai, hori da. Zure txostenean jartzen zauen sentidu horretan, eta hori jakuk bai ez duan genion komisioen, esan gure dut ez genduela horren ganean inolako... Hori da. Beste gunean, irautzak esaten eganan, eta azkenean nik informan ipiltzen dena da, zuek egin dozuen ikerketa espediente hori ez da berez, erabileran inguruan emazteko. Ikerketa espediente hori da, jakiteko haber norena den titularidadea. Nik ere esan eban bere garaian, arteko idazkari bat izan zen, nik nota registrador hori okitan, ni segurazki informian, akordio hori hartu baino lehenan, baiatzeko akordio hori hartu baino lehenan, esan hemen nota registradora dago, hemen reglamentu hipotekario gasa batzuk esaten ditu, eta ez dakiz ze prozedura erabiliko dugun, beste prozedura da, baina ikerketa espediente hori ez dugu aurrera bota bihar. Eta nik ipini ban hori informioan baita ere. Horretaz aparte, hori berba egin zan baita ere, eta honek esan eban, irautzak ere esan eban, zuk jabetza pribatu baten servidumbre administratiboak ez dire existitzen zen. Kasu konkretu honetan, ez da servidumbre baten supostuak ere ez diren baten zer, herritarrek aukera deki beste bide batzuetatik bideo orokorrera juteko. Orduen, hemen dekogu nota registral bat, Altuzano batekin esan Tuzano hori, beren jabegokoa dela, eta zuek egin dozu ikerketa espediente bat jakiteko bideo zuen norena da, eta argi eta garbi ipintzen dago nota registral baten bideen Altuzano hori jabego propietatekoa da zela. Hori da, azken finean, eskatzen da bena eurak baita ere, euren bidie delako, euren zatie delako, akordioa anulatie, zuek erabaki zenuten abenduaren 30ko plenoan izan zen, bide osoaren uso publikoa. Eta komisioan gero beste alternatiba batzuk aipatu ziren baita ere, eurekin akordio honen ostien berbaitie nolabaiteko negoziazio batzuk egiteko, zati horren gainien beste eskuratze alternatiba batzuk aztertu daitezke da, beste neurri batzuk hartu daitezke baita ere, edo beste prozedura batzuk irik daitezke, desjabentzaren prozedura bertan berdin izan baita ere, erosketaren prozedura aipatu egin zen, egitzi gura bera, hori da. Eske, oin dela gitzi izan den, horran zen azpien izan zako komisio. Horrarte ondo. Bueno, nik idazkari esan esplikatzen dut, Nik horrarte ondo ulertzen dut, baina asuntua da, euren eskrituraren arabera erabaki hartzen dugu, inolako zalantzan ipini barik, inolako azterketarik barik euren eskriturari buruz, bai registroan eta bai beste dokumentu batzutan, ia historian zehar zela izan diren horrek gauzek, gehitu badire, edo zelan egin izan diren, hori azterketarik ez da egin. Espediente osoaren arabera egin dira. Espedientea... Zuek erabakia pauso espedientea. Baina, mozkeo egon da aurretik, ja. Altuzano da, luze generiku bat, horre izan alda edo anezkinean. Eta norte, sur, este, oeste,
Gitzi gora beda, bai. A ber, behenik esan dugu Euskarazko, eta horren historia ez da aztertu. Eta nik horren eskrituran historia aztertu barik, osea, nik ene emon baietza horren eskriturarik. Bale, nik jakin nahi dudana da, horreri renuntzia barik, Eta ez dira ongo movimentu asko, bi edo hiru, registroan emon modutzu ez horren movimentu guztia. Nik egin jona, errenuntzia barik, galdetu nahi dute. Monaldako estimazioa errekurtso horreri esanez, forma akatz bat egondalako, baina ez eztabaidatzen ari garenen objektuaren ganean. Esplikazio modure, lortu dut duzu zer esan gure da? Osa, ebazpen guztiek esplikazio batek, esan, estimeten da edo ez da estimetan. Nire galdera da. Inan da, estimetan da zuen errekursoa, ikusten dugulako, forma akatz bat egon zela, prozedura aldetik. Baina, sartu barik en lo que es el fondo del objeto. Eta hori ja, beste momentu batean, Mikelek dinon investigazioak eta bar, patxada eta denporaz, zabaldu behar dire, zabalduko dire. Dana dala, ibilbide publikoa danala ez jakiteko, irauntzak esan zuzkun, hori ja prozedura zibila joan behar dugule. Horretarako horrelako investigazio asko behin beharko ziren. Ezingo zan, barriro bez erotik astea, baina nahi dodana jakin da. Hori da, baina jakin nahi dodana da, errekurtsoari estimazioa eskero ontzat emoten dire, errekurtso horretan esandako gauza guzti ontzat hartzen dire? A ber, errekurtsoa, erantzuna di, zuek estimazioa ematen badozue, euren eskaerak etortzen dozuez, euren jabekoa, lehen esan duten ezabantzak jartzen, oin konfirmatzen duzu eurena dela jabegoa, eta erabileraren inguruan, esaten duzuen, hauze zuen zatixe pribatu da, bere garaian ez dakit, segertatu zen, hori ez da honi garrantzitsua, baina zuek bere zatixen inguruen, honi esaten dugu, zati hori, bideo hori, bentsat bideo zuen, ez dela publikoa. Azkenien, gu gauze, hemen ebazten, eurak eskatzen da bena, hemen, erderaz Eta ezin dako egin una estimación parcial. Os damos la razón en que el procedimiento no era adecuado para darle el uso. Ya sabes tú que os estimamos, os desestima. Bueno, depende. No es en el administrativo. Bestetan hay parcial, Zibilan eta bat ez zuen dar estimaciones parciales. Eskakizunak bi badire, kasu honetan bi dire. Dine eurena dela eta gero bestetik hartutako erabakia ez dela egokia. Eta bai, hartutako erabakia ez da egokia, hori ez dalako horretarako prozedimendue, baina bestean ez dutxu garrazoi emoten, zen dinokarren Mikel Edinionez, investigazioak eta ikerketak dauz egiteko. A ber, forman aldetik, ikerketa espedientea. Titularitatea eukiteko. Titularitatea eukiteko, argi dago, euren, bintzat, argi eratu zen, inkluso, plenan baita ere. Errekurso horren gainean da, titularitatean gainean. Eta haurek errekursoan esaten da bena da, guk hori akordio plenoan hartutakoan eureri esaten zekula eurena da titularitatea, baina hor eta horren gaine esaten egiten dabe hori errekursoa, baina erabilera publikoaren gainean pasadan komisioan argi geratu zen hori esan prozedura. Orduen errekursoa egiten dozkuna da prozedura horren gainean. Guka, estimaten badugu hau, da prozedura hori ez dalako ezen egokia. Beste prozedura bat egiten badugu erabileren gainean, izango da, ez dugu zertan errekonozidu behar erabileren gainekoa titularia dira zer. Hori da nire dana, a ber, akordioa bere osotasuna. Bere osotasuna rekurritzen dabe. Ez kasken finean, a ber, eurak rekurritzen ari direna da, ez dauz titularitatean ingura zerki geratu zen, zuek hartutako erabakien titularitatea euren ezela. Eurak, rekursei bilidabe, erabiaren aurka. Erabiaren uso publikoaren aurka. Orduen, defecto de forma... Errekursoa da... No, errekursoa, a ber... A ber, zuek akordioa onartu zenutena izan zen, euren titularitatea pribatua, ez dugu diskutitzen, aitortu egiten holan izan zen. Holan izan zen akordioa. Holan izan zen akordioa eta erabileraren publikoan ipini dabe errekursoa.
acerca del uso público. Pues eso, entonces nosotros estimamos que efectivamente en cuanto al uso público no ha sido el modo correcto y por tanto se les estima... Prozedura gaina. Pero eso no... Baina ez... Horrek ez du esan nahi beste guztiak zabaltzen dugula. Karo, onartzen dugula. Ebazpena beraiei emoterokoan hori idazterakoan suprazionamendu bat jarri behar duzu, ez? Bai. Horretan oinarrituta, akats forma bat egon dela, edo prozedura ez dela izen egokia, gehiagorik ez? Gehiotan ez bazara sartu ez dutxe zu arrazoirik ematen. Beste gauzetan. Hori nire dudea. Ze nik holan ikusten dut, nik holan erraz ikusten dut, dala oin dekogun arazo hau konpontzea eta barri zerotik azteko aukeratiko genduela. Baina... Zeren esaten dau, guk beno hortan... Lo que se pide es esto. Erabilera gainean hartu dugula erabaki bat, ez da ezen horren erabaki hartutekoa, pleno hortan. Hori ulertu dut hori da, ez da? Baina... Erabileraren akordioa hartu duguna, ez dala horra hori erabaki hartuteko hor plenoan, izan zala titularitatean gainean. Hartu berreko erabakia. Gainera rekursu Orduan, aurrena rekursua da prozeduraren gainean. Eso es. El recurso contra el acuerdo municipal adoptado en pleno de fecha de diciembre y no sé, el acuerdo municipal que adoptamos fue que era de uso público. Pues si está mal adoptado, vale, estima egiten dutxegu, baina horrek ez dago esan gure beste gauzarik, bakarrik hori. Ez dakit, ez que horra ipatu egiten da idazkarien txosten, hasiera baten uso publikoaren inguruan sartu ziren, eta gero idazkarien txosten aipatu sartzen dira ja prozedura. Nire informean remisioa egiten. Baina zut eskaria irakurri behar duzu, eskarian hori eskatzen da, izan duen el acuerdo plenario, eta guk plenoan akorda genuena izen zen uso publikoaren gana. Nire horik ez gendun, ez da? Ez gendun komenta. Horregatik nik ikusten eban viablea. Dudak sortzen bat dire, igual, arreiago aztertu beharko dugu, edo... Onartu indeteke, horregatik esango zu. Claro, erantzuna eman behar dako. Jakin inberda horretara bada. Alde horretatik, boskatu hori. Ez da martzen, onartu iten da rekursoa, izan ez... Prozeduraren gainean. Erabilitako prozedura ez salako egokia izan. Ikerketa espediente bat ez dalako erabilean inguruan. Baina ez erabilean gainean. Hori da, claro. Claro, es que hori da.